Egunon, guztioi. Uste nuen, Peio Pradales bezala orkestuko nindutela. Bueno, egunon guztioi, eta mi esker gaur hona tortzearen, eta mi esker gaur hemen atzean dauzkadan lagun, kide, gizon, emakume hauei. Gaur zerrendak aurkezteko azkeneko ekitaldia egiten dugu hemen, eta uste dut, hasi behar dudala, eskerrak emanez, gizon emakume hauei, hartu duten konpromisoagatik, eman duten urratsagatik, uste dut bide lagun ezin hobeak izango garela, eta datozen asteetan kanpaina izugarri bat egiteaz gain, datozen lau urteetan, herri honetako zati hontan euskal politika gintza pixka bat aldatuko dugula elkarrekin hobera, eta herri honen historia idazten jarraituko dugula. Beraz, mi esker denoi, hartutako konpromisoagatik, eta aurrera. Gasteizen hasi genuen zerrendak aurkezteko bira. Gasteiztik joan ginen Donostira, handi Bilbora, eta gaur berriro gatoz Gasteizera bira hau iztera, baina tartean izan dugu aukera hiru herrialde hauetatik ere pixkat ateratzeko, eta baita ere Euskal Herritik kanpora ateratzeko. Katalunian izan ginen, Generalitateko presidentarekin egoteko aukera izan genuen, ondoren gure hiri buruzagian egon ginen, bertako alkate den Joseba Siron eta EH Bilduko kideekin egoera politikoa aztertzen, EAEko egoraren berri ematen beraiei eta beraiek guri Nafarroan momentu hontan dagoen egoera politikoa ere azaldu ziguten, eta Lapurdin egon ginen, Baionan, Lapurdi Baser Nafarroa eta Siberoako lehendakariarekin egoteko aukera ere izan genuen. Beraz, Euskal Herria ere luze zabalean errekorritu dugu, kanpaina aurrearen lehen konpasauetan, izan ere gurea proiektu nazional bada. Eta atozen asteetan, hiru herrialde hauetaz hitz egingo dugu, eta hiru herrialde hauetan Euskal Herriak behar duen bultzada izango dugu izpide, eta buru belarri jarriko gara horretan, eta uste dugu zita importantea dela, ez soilik hiru herrialde hauentzat, baizik Euskal Herriaren bilakaeran ere importantea izango dela zita hau, baina guk beti, beti buruan eta bihotzean daramaguna da proiektu nazional bat. Eta importantea izan da guretzat azkenengo asteetan ere, Nafarroan egotea eta Lapurdi Baser Nafarroa eta Zuberoan egotea. Baina gainera aukera izan dugu baita ere Irlandatik pasatzeko, bisita azkar bat egiteko bertara. Belfasten egon gara, Stormonten egon gara, Michel O'Neillekin. Lehenengo aldiz, hainbeste urteren ondoren, pazientzia estrategikoaren ondoren, bide baketsu eta politikoen alde egindako autu kostiente eta estrategiko baten ondoren, hainbeste sufrimenturen ondoren, hainbeste borrokaren ondoren, gaur, anai arreba errepublikarrak, Ipar Irlandan, agintean daude, gobernuan daude, eta bertatik jarraituko dute bidea egiten Irlanda batu baten alde. Eta ametxo hori, egun hori, hainbestetan desiatu den egun hori, Irlandan iristear dago. Ipar Irlandan, gobernuan dago Sinn Féin, eta Ego Irlandan seguru gaude. Baita ere, datozen hilabetetan ospatuko diren hauteskundeen ondoren, Irlandarrak, errepublikarrak, gure anai arrebak, gobernuan egongo direla. Eta gobernuan daudelarik, erabakiko dute Irlandaren batasuna. Esperantza errepublikarra ekarri du beraz Irlandetik Euskal Herrira. Eta hasi nahi dut gaur bakardadeaz hitz egiten. Badakizu egunotan zabaldu dugula mezu bat, jaso dugu mezu bat, kide batena, gure komunitateko kide batena. Esanez, bakardadea, hautatu gabeko bakardadea, badela politizatu behar den gai bat. Eta uste dugu oso pertinentea dela. Hau ere badela beste galdera pertinente horietako bat. Askotan, sarri, badirelako hainbat gai, errealitate sozialean, gure jendearen, gure gizarteko kideen, gure herrikideen gogo bihotzetan dauden gaiak.
ondorio sozial lazgarriak sortzen dituztenak ez direnak eztabaida politiko publikoan agertzen. Eta uste dugu badela garaia gai batzuk eztabaida publikora ekartzeko. Eta horietako bat bada hautatu gabeko bakardadea. Izan ere, errealitate horren oinarrian badago badaude arrazoi politikoak. Gaurko gizarte moldeekin zerikusia daukaten arrazoi politikoak. Sortu diren gizarte ereduarekin edo sortu den gizarte ereduarekin zerikusia daukaten arrazoi politikoak. Egungo baldintza sozial eta ekonomikoekin zerikusia daukatenak. Baina uste dugu importantea dela diagnosi zorrotz eta zuzen bat egitea. Gaur bizi ditugun baldintza sozial, ekonomiko eta kulturalen diagnosi zuzen bat egitea. Izan ere askotan, sarri eta gehiegitan, diagnosi okerrak, partzialak edo oso azalekoak egiten dira kasu gehienetan. Neoliberalismoak eraiki du gizarte eredu bat, dena individualista eta dena konsumista. Eta ondorioz, dauzkagu gizarte fragmentatuak eta gizarte hauskorrak. Una sociedad fragmentada y frágil, donde la gente está más conectada que nunca a través de las redes sociales, internet, hiperconectada digitalmente, pero más desconectada que nunca en términos humanos y sociales. El neoliberalismo ha perseguido y ha construido una sociedad donde el individuo está solo y desprotegido ante el mercado, en manos del mercado, esclavo de lógicas consumistas. Se ha construido una subjetividad del individuo, pivotado sobre valores como la autonomía personal, el espíritu emprendedor, la seguridad en uno o en una misma, en definitiva, en búscate la vida. Eso es lo que ha construido el neoliberalismo. Esas son las sociedades que se han construido después de 40 años de hegemonía neoliberal. Eta beraz jarri da norberaren bizitza antolatzeko eta norberaren autonomia bermatzeko ardura norberaren gain. Honen guztiaren ondorioa dira egun bizi dituen gizarte fragmentatu eta euskorrak. Gizarteak non ehundura komunitarioak suntxitu diren eta ondorioz kolektiboarekiko edozein atxikimentu lausotu den. Jendea inoiz baino bakarrago sentitzen da. Hautatzen ez den bakardadea errealitate honen parte da. Digitalki hiperkonektatuta gaude, inoiz baino gehiago, baina humanoki eta sozialki inoiz baino isolatuago. Hau da garaiko gizarte baldintzen analisi kultural zuzena. Hau da, hautatzen ez den bakardadearen oinarrian dagoen errealitate politikoa. Eta beraz, ehundura kolektiboen, ehundura komunitarioen haustura honek dakar kolektibotasunarekiko atxikimendu galera. Eta hori, nabarmena da, ja, gizarte antolamentuaren dimentsio ezberdinetan. Nabarmena da politikan, nabarmena da gizarte mugimenduetan, nabarmena baita ere enpresa munduan. Hau da, analisi zuzena. Analisi zuzena ez da gazteak arduragabeak direla esatea. Ez da jendeak ez dakiela gauzak zenbat kostatzen duten. Egoraren analisi zuzena egitea da arazoen erroetara jotzea. Eta honi erantzuteko gaiden politika bat planteatzea. Porque este no es un fenómeno meteorológico. Y la solución no es echarle la bronca a la gente. No es desconfiar de la gente. Y no es, en ningún caso, pensar que la gente no es capaz de entender lo que cuestan las cosas. Porque es que además hay cosas que no se entienden. Y además hay cosas que no deben aceptarse. No deben aceptarse con resignación. Cuando investigadores postdoctorales perciben un salario de 800 euros al mes, tienen derecho a manifestarse. Y es imprescindible que lo hagan, porque no estamos cuidando nuestro talento si pagamos 800 euros a los investigadores y a las investigadoras postdoctorales. Cuando los jóvenes acceden al mercado laboral en condiciones de precariedad, tienen derecho a alzar la voz. Cuando se percibe una degradación en el servicio de salud, en Osakidetza, que es tan evidente en el caso de la atención primaria, los y las ciudadanos
tienen derecho a quejarse. Cuando los precios de la vivienda están fuera del alcance de la mayoría de los y las jóvenes, tienen derecho y tienen el deber de expresarse ante esa situación. La solución pasa por hacer un análisis certero de las raíces del problema y ponerles nombre y plantear una política capaz de hacer frente a este momento. Garai honek eraman gaitzake ziurgabetasun gehiagora, eraman gaitzake etxipenera, eraman gaitzake búsquese la vida hortara, eraman gaitzake are bakartuago sentitzera, edo garai honek izan dezake erantzun baikor bat. Antolatu daiteke erreakzio kolektibo bat, erreakzio politiko bat, erreakzio baikor bat. Garai honi erantzun dakioke, erantzun politiko baikor batekin. Eta horrek badauka gutxienik dimensio individual bat eta dimensio kolektibo bat. Garai honi eman dakioken edo eman behar zaion erantzun individual onena da Pepe Mujikaren irakaspenei kasu eginez geure bizitzei xede bat ematea. Izan ere, berak dion bezala, izaki gregarioa gara. Pobrea da komunitaterik ez duena, eta gugandik aragoko kausa bat behar dugu gure bizitzei zentzu bat emateko. Erortzen garenean, jaikial izateko oinarri izan dakigun. Bizitzari xede bat ematea da, 21. mende honetako pandemia handiena den depresioari aurre egiteko bideetako bat. Eta erantzun kolektiboa da, edo izan daiteke, gugandik aragoko kausa hori izan dadila kausa kolektibo bat. Eta hori, Euskal Herriaren kasuan, da gure proiektu nazionala arnaz berritzea. Porque en una época de desarraigo, donde el ansia de pertenencia, a una comunidad se manifiesta con la misma intensidad que el ansia de la seguridad material, la identidad comunitaria, el sentido de pertenencia a una comunidad solidaria y abierta es el ingrediente base para fortalecer la cohesión social. En nuestro caso, esa causa es el Proyecto Nacional Vasco, la construcción de un horizonte colectivo para nuestro pueblo. Eta zer da gure proiektu nazionala arnaz berritza gaur hemen, 21. mendean ja ondo sartuaren garai hontan, 2024. urtean gauden momentu hontan. Zer da proiektu kolektibo hori? Zer da Euskal Egitasmo Nazionala arnaz berritzea? Bada, aldaketaren agenda bat martxan jartzea. Hoy aquí, en los primeros compases de este nuevo ciclo político, la respuesta positiva a este momento pasa por revitalizar el proyecto nacional vasco. Y eso en 2024 es poner en marcha la agenda del cambio político. Y la agenda de esas soluciones, la agenda de cambio, son principalmente cuatro cosas. Esa agenda tiene cuatro ingredientes. Soluciones acordes al siglo XXI, ser capaces de dar respuestas a los problemas del siglo XXI, gobiernos con propósito, cooperación y ambición nacional. Aldaketa politikoaren agenda dira soluzioak, 21. mendeko soluzioak, xede argi bat daukaten gobernuak, kooperazioa eta ambizio nazionala berreskuratzea. Soluzioak, 21. mende honek behar dituen soluzioak. Garai eta mende hontako arazoei ezin dakieke 20. mendeko errezetekin erantzun. Soluzio berriak behar ditugu, etxe bizitzaren arazoari aurre egiteko. Osakidetzan eta oro har zerbitzu publikoetan bizi dugun kalitatearen degradazioari aurre egiteko. Politika ekonomiko berri bat egiteko, garaiko erronkei, erronka sozial eta ekonomikoei aurre egiteko gai dena. Gure testu inguru politikoan, geopolitikoan, frogatu diren politika aurreratuenak gure herrira ekartzeko gaitasuna behar da. Eta horrek eskatzen du berritzeko gaitasuna, eskatzen du ausardia, eskatzen du sormena, eskatzen du
atrebentzia eskatzen du gaitasuna garai honi, mende honi begiratzeko, erronkak ondo kokatzeko eta politika berriak planteatzeko. Galdera berriek, soluzio berriak, erantzun berriak eskatzen dituztelako. Eta ez delako posible gaurko gizartean bizi ditugun arazoei 20. Mendeko politikoekin erantzutea. Requerimos soluciones concretas, concretas que sean capaces de dar solución a problemas concretos materiales que tenemos en estas sociedades, como es la vivienda. Hay que plantear las medidas necesarias para dar solución al problema de la vivienda. Y es una realidad muy concreta que se plasma en precios desorbitados, en falta de oferta de alquiler en nuestro parque de vivienda. Son soluciones concretas y requieren de soluciones concretas. Hay que hacer todo lo posible desde las políticas públicas para dar solución al problema de la vivienda y garantizar el acceso a la vivienda, que es un derecho subjetivo reconocido así por ley. Hay que recuperar la capacidad de tracción del sector público para orientar la transformación tecnológica. Y hay que plantear una colaboración público-privada, sí, pero una colaboración público-privada equilibrada y responsable, cosa que no ha sucedido en los últimos largos años. Y las soluciones en Osakidetza y en los servicios públicos en general requieren de transformaciones profundas, transformaciones profundas que son necesarias para garantizar la calidad del servicio. Con todo lo que eso conlleva, con todo lo que eso conlleva, no es suficiente con hacer lo que se ha hecho hasta ahora, porque se ha demostrado que se ha experimentado una degradación de la calidad de servicio en Osakidetza y en otros servicios públicos. Por lo tanto, hay que asumir la situación, hay que asumir las responsabilidades de estas situaciones y plantear las transformaciones necesarias en Osakidetza y, en general, en los servicios públicos. Beraz, 21. Mendeko arazoei aurre egiteko gai diren politika publikoak. Hori da aldaketaren agendaren lehen ingredientea, lehen osagaia. Bigarrena, behar ditugu xede bati erantzuten dioten gobernuak. Gobiernos con propósito, que son imprescindibles y necesarios para plantear las soluciones a los problemas que tenemos en este siglo XXI. No se puede gobernar en este siglo XXI con gobiernos que no tienen una visión a medio o largo plazo. Gobiernos que en última instancia lo que suman son intereses partidistas, pero que no tienen una visión mínimamente compartida, mínimamente sólida de lo que tiene que ser la transformación de este país o el desarrollo de este país a medio largo plazo. Porque no existe un modelo de país en la base de los acuerdos de gobernabilidad que existen en esta parte del país. Carecen de una visión conjunta mínimamente sólida para hacer frente a los problemas de este país y al desarrollo de este país en este siglo XXI. Gobernuek izan behar dute xede bat. Xede bat gai dena planteatzeko hortzimuga bat epe ertain luzean. Eta batez ere, xede bat gai dena euskal gizartearen mandatu demokratikoa jasotzeko eta mandatu demokratiko horren gainean eraikitzeko herri honentzat etorkizuneko proiektu bat. Datozen hauteskundetako emaitzak irakurri ahal izango dira bi eratara. Eta uste dugu bi eratara irakurri behar diela hain zuzen ere datozen hauteskundeen emaitzak. Lehena izango da betikoa, ohikoa, konbentzionala dena. Alderdi bakoitzak zenbat babes jaso duen neurtzea, bakoitzak zenbat eserleku izan dituen kontatzea. Hori izango da emaitzak irakurtzeko modu bat, eta hori egin behar da. Eta neurtu behar dugu bakoitzak zein den daukan indarra, edo euskal gizarteak ze rol ezartzen dion alderdi politiko bakoitzari. Eta alderdi politiko bakoitzak onartu beharko du eta asumitu beharko du euskal gizarteak ematen dion rol berria. Guk ez daukagu inolako arazorik horretarako. Eta lasaitasun guztiarekin aztertuko ditugu apirilaren 21. Emaitzak zentzu hortan. Baina badago beste modu bat apirilaren 21. Emaitzak irakurtzeko. Eta beste modu hori importantea da. Eta modua da irakurtzea parlamentu berri hortan zein den euskal gizarteak jartzen duen mandatu demokratikoa. Eta gaur,
hauteskunde kanpaina hasi aurretik, badakiguna da, parlamentu horrek adieraziko duela, badagoela gehiengo oso zabal bat, abertzalea dena, soberanista dena, edo independentista dena, planteatzen duena herri honek aurrera egin behar duela bere burujabetza prozesuan. Hori badakigu, eta gehiengo hori oso zabala izango da. Eta badakigu bigarren gauza bat, eta seguraski erratzeko beldur gutxirekin, gehiengo absoluto bat egongo dela baita ere ezker joerakoa. Eta beraz, badagoela mandatu demokratiko bat euskal gizartaren partetik egin daitezen politika publiko aurreratuagoak. Politika publikoak gai direnak, berriro esango dut, 21. mendeko arazoei konponbide efikazak emateko. Hori bada, emaitzak aztertzeko bigarren modu bat. Eta hori da, gure ustez, irakurketa gakoa, mai gainean jarri behar den irakurketa gakoa. Izan ere, apirilaren 21. ondoren, jokoan dagoena da, ia alderdi politikoek izango garen tresna bat, mandatu demokratiko hori implementatzeko, ala nagusituko diren beste behin alderdien interes partidistak, eta beraz, egingo diren akordio itxiak, mandatu demokratiko horri, euskal gizartearen mandatu demokratiko horri, iskin eginez, beste behin hori egingo ote den. Baina zentzu hortan gu badaukagu lasaitasun bat. Eta lasaitasuna da aldaketa badatorrela. Herri honetan, ziklo politiko bat ireki dela, ziklo politiko berri bat ireki dela. Baita ere hiru herrialde hauetan. Eta ezin daitekeela jarraitu euskal gizartearen mandatu demokratikoari iskin egiten. Ezin daitekeela horrek kale itxu batera garamatzalako herri bezala eta gizarte bezala. Eta beraz, horrek ez daukala etorkizunik. Eta etorkizuna ezkerretik eta burujabetzatik datorrela. Irlandan, Katalunian, Galizian eta Euskal Herria. Aldaketaren edo aldaketa agendaren hirugarren osagaia kooperazioa da. Este país tiene capacidades comunitarias suficientes para dar respuesta positiva a este momento y buscar las soluciones que se requieren en el siglo XXI. Somos un país con un fuerte acervo comunitario y ese acervo comunitario se expresa de muchas maneras. Hay capacidades comunitarias, pero falta activarlas, falta conectarlas y falta alinearlas con un propósito, que es el proyecto nacional vasco. Y para eso hace falta gobiernos que sean capaces de cooperar, que entiendan que gobernar en el siglo XXI es co-crear, es que las respuestas a los problemas también hay que crearlas de forma cooperativa con los agentes estratégicos de la sociedad. Izan ere, goitik berako instituzio egintza inoiz baino mugatuago dago. Edo iraungi da gestio egintza hori, gobernantza eredu hori, goitik berako instituzio egintza hori. Garaiko erronka konplexuen erantzunak ez dauzka inork bere osotasunean. Beraz, ezinbesteko da kooperatzea. Eta horrek exigitzen du instituzio egintza eredu bat kooperatzen dakiena. Eta kooperatzea ez da nik dauzkat erantzunak eta egiten zaitut nire erantzunen parte, kooperatzea da arazoen identifikazioa eta soluzioak sortu eraiki behar diela kooperazioan gizarteko agente estrategikoekin. No es que te hago parte de mi solución, es que las soluciones hay que construirlas de forma cooperativa con los agentes estratégicos de la sociedad, porque tenemos esas capacidades comunitarias, tenemos capacidades científicas, académicas, económicas, culturales, sindicales, que son capaces de ponerse a disposición de un proyecto nacional, pero falta activarlas, falta conectarlas y falta alinearlas con un proyecto de país. Porque la gestión institucional de arriba abajo, esa gestión convencional, está agotada y no es capaz de plantear las soluciones que se requieren en este siglo XXI. Eta azken osagaia, aldaketa agendaren azken osagaia da ambizio nazionala.
Dar respuesta positiva a este momento histórico, como he dicho, pasa en este caso, en nuestro caso, por revitalizar nuestro proyecto nacional. Dar una respuesta en términos de pueblo a este siglo XXI. Para eso necesitamos una palanca de transformación, que es un nuevo autogobierno. Un autogobierno que nos dote de suficientes capacidades jurídicas y políticas para hacer políticas del siglo XXI. Un autogobierno que nos reconozca como nación, que nos ponga en pie de igualdad con el Estado y que nos dé suficiente ambición nacional para que se produzca en esta parte del país una transformación social, económica, política y cultural. Una palanca de transformación, que no puede ser otra cosa que un estatus político que nos reconozca como nación y que nos dé las suficientes herramientas jurídicas y políticas para hacer las políticas que necesitamos en este siglo XXI. Garai honek eskatzen duen erantzun baikorrak, gure proiektu nazionalaren arnaz berritzeak behar du palanka eraldatzaile bat. Eta hori autogobernu berri bada. Palanka bat ekarriko duena transformazio bat, eraldaketa bat, soziala, politikoa, kulturala eta ekonomikoa. Herri honen zati hontan. Autogobernu bat, estatus politiko berri bat, nazio gisa aitortuko gaituena. Eta gutxieneko edo nahikotasunezko erramienta juridiko-politikoak emango dizkigunak behar ditugun politikak, politika publikoak egiteko, eta estatuarekiko parez-pare jarriko gaituena. Hori da aldaketa agendaren laugarren hanka edo laugarren osagaia. Eta gaur hona etorri gara gure konpromisoa berrestera. Arnaz berritze nazional honek, ziklo politiko honek, ziklo politiko berri honek, eskatzen duen konpromisoa berritzera. Eta aipatu da, belaunaldi desberdinen konpromisoa behar da horretarako. Belaunaldi arteko konpromisoa behar da, baina belaunaldi bakoitzaren konpromisoa behar da momentu untan herri honek behar duen arnaz berritze hori gauzatu da din. Gazteek egin behar dute bultza herri hau biziri mantentzeko. Etxipenaren kontra egin behar dute bultza, norabide horretan egin behar dute bultza, eta gazteak izan behar dira garai honen protagonista, sujetu protagonista. Gazteek ez dute behar inork esaterik norengan jarri behar duten beraie konfiantza. Gazteek behar dutena da erabakimena, behar dutena da garai hontan eta hartzen ari diren erabakien sujetu protagonista izatea. Eta behar beharrezkoak zaizkigu gazteak momentu honetan. Aurretik zatoztenak, adin nagusikoak zaretenak, behar zaituztegu, bermea zaretelako. Eskubideak lortzea eta askatasunen alde borrokatzeak zer suposatu duen kontzientzia daukazuleako, memoria daukazuelako, eta memoria hori transmititzea ezinbestekoa delako. Mundu hobe bat posible denaren esperantza mantentzen duzuelako, eta esperantza hori mantentzeak zenbat kostatu duen eta zer esan nahi duen ongi dakizuelako. Behar dugu adin nagusikoa zaretenak berme izan zaitezten. Eta gure belaunaldiari dagokiguna da herri honen etorkizuna bizkar gainean hartzea. Eta horretarako gure buruak ere eraldatu behar ditugu. Gizartea aldatu den neurrian, mundu aldatu den neurrian eta aldaketak ezinbestekoa diren neurrian, gure belaunaldiari eta zehazki gizonoi badagokigu transizio feminista egin eta garai berrietara egokitzea. Baina badagokigu baita ere krisi ekologikoaren garaira egokitzea eta gure bizierak ere moldatzea. Orain arte izan ditugun hainbat biziera ere moldatzea, aldatu gaitezen eraldaketari ekarpen onena egin alizateko. Necesitamos un compromiso generacional en el que los jóvenes empujen, los que nos preceden garanticen y nuestra generación, mi generación, se haga cargo del momento. Hoy quiero poner en valor las tres generaciones que aquí nos reunimos, ya que cada cual, desde sus lenguajes, códigos, vivencias, aspiraciones y anhelos, tiene que hacer una aportación a este nuevo ciclo político. Una aportación para que la agenda del cambio sea posible y se ponga en marcha.
los mayores para garantizar la memoria y la transmisión de lo que ha supuesto llegar hasta aquí. La pelea por un mundo mejor, la conquista de derechos y libertades, transmitir la idea de que es posible un mundo mejor y que la esperanza se mantiene viva a través del compromiso. Los más jóvenes, las más jóvenes, tenéis que ser sujetos protagonistas y empujar en contra de la resignación para poder llegar tan lejos como este país desee. ¿Y qué decir de nuestra generación, de mi generación? Quienes hoy damos un paso al frente, nos comprometemos inequívocamente por el futuro de este país. Porque el cambio requiere de compromiso y estamos en disposición de aportar los años más fecundos de nuestras vidas a este cambio y a la construcción de un futuro mejor. La agenda del cambio se tiene que poner en marcha ya. El momento es ahora. Y las elecciones del 21 de abril son una oportunidad en ese sentido, ya que la agenda del cambio no puede esperar más. Estamos absolutamente convencidos y convencidas de que a partir del 21 de abril la agenda del cambio se va a poner en marcha. Y la mejor garantía para ello es que la izquierda soberanista saque los mejores resultados electorales de su historia. No porque eso sea bueno para EH Bildu, sino porque esos resultados van a hacer posible que este país se ponga en marcha en función de sus capacidades y en función de sus posibilidades. Esos resultados van a ser un punto de inflexión en esta parte del país. Y esos resultados van a hacer posible que este país se ponga en marcha y que la agenda del cambio se implemente de una vez en esta parte del país. El momento es ahora y el futuro es contigo. Herri honek hainbeste hamarkadetan egin duen aurrerapenaren elementu nagusia edo osagai nagusia da gure gaitasun komunitarioa. Gure herria gai izan da momentu zaietan garaiko erronkei erantzun berritzaileak emateko, geuretik, geure izaeratik, geure idiosinkrasiatik, gure gaitasun propioetatik. Gai izan gara hizkuntza biziberritzeko, gai izan gara lan elkartuko kooperatibak martxan jartzeko, gai izan gara pizkunde kultural bat martxan jartzeko hainbeste hamarkadetako genozidio kulturalaren ondoren. Gai izan gara eta bizirik iritsi ginen 21. mende ontara. Eta 21. mende hain nazio ontan. Gure ambizioak, bizirauteko gure gogoak eta etorkizun oparo bat eskaintzeko gure ametsa bizirik dago. Eta ikusten da, nabaritzen da taupada hori aukera dagoen bakoitzean. Nabaritu genuen taupada hori beste behin martxoaren 3. langile mugimenduaren memoria aldarrikatu genuenean. Nabaritu genuen beste behin atzo martxoaren 8. mugimendu feministak beste behin kaleak hartu zituenean. Nabarituko dugu datozen asteetan Euskararen alde Euskal Herria zeharkatuko dugularik. Eta ikusiko dugu baita ere martxoaren 31. Iruñan, aberriegunean. Aberriegun hortan berrituko dugu ezkerrekoak eta soberanistak garenok herri honekiko konpromisoa. Eta ondoren, kanpainan sartuko gara. Eta herri-zerri biliko gara, jendeari begietara begiratzen, aldaketaren agenda eskutan eta irribarre bat ahoan. Aldaketa geu garela. Esateko aprobetxatuko dugu kanpaina hori, herri hau martxan dagoelako, eta orain tokatzen zaigulako aldaketaren agenda ere martxan jartzea. Eta hori egingo dugu herri-zerri, posible delako aldaketa. Eta aldaketa hori eskatzen ari delako jendea, taupada hori nabaritzen dugu jendearen partetik,
eta ardura daukagu gure gainartzeko gizartearen eskaera hori. Irlandan anai arreba errepublikarek demostratu dute pazientzia estrategikoarekin, ekinarekin, konpromisoarekin, konfidantzarekin eta esperantza bizirik mantenduz bidean aurrera egiten dela. Eta eguna geroz eta gertuago dagoela. Eta gu ere konbentzituta gaude Euskal Herria bide horretan dabilela. Bide horretan aurrera goazela. Eta hortan EH Bilduren komunitatea gakoa da. Gu garelako esperantzaren eroale. Gure gaitasuna, gure esperientzia, gure gogoa, gure gertutasuna delako aldaketaren agenda hori posible egin dezaken bakarra. Jendeak badaki eta geroz eta gehiago eskatzen digu ardura hartu dezagun eta lidergo ardurak bete ditzagun. Beraz, animo lagunok, animo gure eguna ere itxiko da, eta apirilaren 21ean herri honen historiaren beste atal bat idatziko dugu. Gora guta gutarrak.